Kaixo eta ongetorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Kobizitza sareko kide den Josu Osta etorriko da platora, eta ondoren etxontako kolaboratzailea den Patxi Urrutia. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Has gaitezen gaurko efemeridekin. 1911ko maiatzaren 17an, Maureen O'Sullivan Irlandar aktorea jaio zen. Gainera, maiatzaren 17an ere, baina 1980 urtean, munduko osasun erakundeak homosexualitatea psikiatria nahasmenduen zerrendatik ezabatu zuen. Maiatzaren 17an, homofobia, transfobia, bifobia eta beste antzeko fobien kontrako nazioarteko eguna ospatzen da. Bestalde, gaurko egunez, baina 2009an, Mario Benedetti uruguaiar idazlea hil zen. Eta urte bat beranduago, 2010ko maiatzaren 17an, Edurne Pasaban Tolosarrak falta zitzaion azken 8.000koa igo zuen Xixapagma Txinan. Gaurko lerroburuekin jarraituko dugu. Berrogeita hemeretzi koronavirus kasu berria atzeman dituzte azken egunean Nafarroan. Nafarroak ekainaren erdialdean jarriko die txertoa 50 urtetik beherakoei aurreikusi baino lehen helduen 40%aren dosi batekin babestea lortu ondoren. Gaur ireki dira ostalaritzako barrualdeak koronavirusaren aurkako segurtasuna bermatzeko baldintzekin. Osasun departamentuak dekalogo bat prestatu du pandemiak aurrengan duen eragin emozionalari aurre egiteko eta haren zaintza sustatzeko. Euskal Herri osotik etorritako jendeak aroztegia gelditzeko eskatu dute larunbatean Elizondotik Lekarozera egineko manifestazioan herritarren hitza errespetatzeko eskaera eginda. Guraso bakarreko 2000 famili baino gehiago erregistratu dira Nafarroan azken 2 urteetan. Nafarroko odol eta 100 bankuak herritarrak odola ematera animatzen ditu aldez aurretik hitzordua eskatuta. Nafarroak 14.200.000 euro eman dizkie ostalaritza eta turismoari bigarren laguntza deialdian, gainera 78 milioiko laguntza berrien onuradunak ere izango dira. Serfam programak famili migratzailei lagunduko die berrelkartze prozesuetan. Bizikletak konpontzeko tailerrak Nafarroko gobernuaren laguntzen bigarren ediziori atxikitzeko epea zabalik. Gobernuak 1936ko kolpe militarraren ondotik hildako biren gorpuziak eman dizkie senidei. Iker Lauroba beste urtaroak Eneritz Furia, Petxi, Maria Ribero, Tribu Banda, Abia eta Ibilbedi dira kantu eta hitza zikloren kartela estrenako aldiz Oko Andre Mariaren plazako agertokian. Pamplo Sound onlineko musika jaialdiaren udaberriko edizioa aurkeztu da, hemengo 58 artistek interpretatutako 10 abesti berrirekin. Asteazkenean arratsaldeko 7 Sisiforen paperak antzerkia Gaiarre Antzokian Euskaldunon egunkariaren itxieran oinarritutako obra da. Ikus ezagun orain asteontako agenda. Bihar postal kolekzionistak taldeak bagoi hutsak diska aurkeztuko du arratsaldeko 7etan Katakraken. Asteazkenean arratsaldeko 5:00 eta Miluzeko zubitik abiatuta familiendako ateraldia eginen dute, hiriko ingurune naturala eta basozainak izenburuarekin. Asteazkenean ere, baina arratsaldeko 7etan hasita, Sisiforen paperak antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da Gaiarre Antzokian 15 euroko sarreraren truk. Ostegunean bestalde, Zolinako elkartean Asisko Urmenetak Sugarren Mende Sorgineiza Euskal Herrian solasaldia eskainiko du. Ostegunean ere, Jon Ander Urkiagaren Bizia Min liburuaren aurkezpena eginen dute Zibikaneko liburutegian arratsaldeko 7:30. Ostegunarekin jarraituz eta ordu berean 7:30 Iker Lauroba eta beste urtaroen kontzertu egonen da Oko Andre Maria plazan. Larunbatean, goizeko 12etan hasita, haur eta familiendako hitzak txorabiatzen antzerkia izanen da Mendillorriko zidiboxean. Igandean, goizeko 8etan abiatuta, Txantreak Euskaldunen biltokitik txangoa eta bunkerretara bisita egingo dute auritzera. Gainera, igandean ere, Kiki, Koko eta Moko paiazoek natura gara ikuskizuna eskainiko dute goizeko 12:30 Sarrigurengo karpan. Horretaz gain, eguerdiko ordu batetan, Olatz Salvadorren kontzertua egongo da totemen 15 euroko sarrerarekin.
Eta bukatzeko, igandean arratsaldeko 8etan Idoiaren kontzertua egongo da Zentral Aretoan. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, unibertsitate errendimenduan Nafarroak du lehenengo postua, eta ikasketak gutxien uzten dituzten erkidegoen artean 3. da. Argazkiaren bidez aldiz, osasunak liderra beldurtu duela nabarmentzen du. Horretaz gain, zenbait botilloitan eskuhartzagatik 4 udaltzain zauritu izan direla jakinarazten du Notiziasek gaurko azalean. Eta bestalde, ko-bizitza sareaz ere mintzatzen da, etxebizitza kooperatiboen sarea zain zuzen. Gai aldatuz eta amaitzeko, pandemian emandako giza baliabideen balioa aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Nafarroan izaten diren istripu gehienen atzean mugikorraren erabilera dago. Argazkian, osasunak harritu egin zuela nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroan 76 egun geroago, ospitaleratze berririk gabe jarraitzen dugula jakinarazten du. Gai aldatuz, pantailen mende dauden aurrek zabor janari gehiago hartzen dutela ere aipatzen du azal honek. Bestalde, gazaren aurkako eraso odoltsuenean 40 hildako baino gehiago izan direla azpimarratzen du. Kirolarloan izarrak irabazi eta 2. B mailan denboraldi bat gehiago jarraituko duela nabarmentzen du. Azkenik, asteburuan patruilek egindako lana aztertzen du eta 4 polizia zauritu izan zirela jasotzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Gizakiekin 86 txerto berri probatzen ari direla dio titularrak. Eta bestetik, argazkiaren bidez, Eibarko mirariaren amaiera nabarmentzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak, Nafarroak asteak koronavirus kasuen 134ko jaitsierarekin itxi zuela azpimarratzen du. Bestalde, ostalaritza establezimenduen barrualdeak gaur irekiko dituztela jakinarazten du. Eta azkenik, LAB, ELA eta UGT sindikatuek ez dezatela eskola guztietan jardunaldi jarraitua inposatu eskatu dutela ere aipatzen du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera pasako gara. Gaur, eguraldiak argitzera egingo du. Egunaren lehen partean, han-hemenka zirimiria egingo du Kantauri isurialdean, bereziki ipar-ekialdean. Goizak aurrera egin ahala garbitzera egingo du, eta leku askotan zeru urdina nagusituko da, batez ere hegoaldean. Ipar osagaiko haizea ibiliko da. Goizean, kostaldeko zenbait lekutan traba egin dezake. Temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik espero. Eta bihar, asteartean, zeruan hodeiak eta ostarteak izango ditugu. Eguna giro argiarekin hasiko da, baina goizean bertan haizeak ipar osagaira egingo du eta hodeiak ugarituko dira, batez ere iparraldean. Bertan, baliteke euri zipristinen bat botatzea. Temperatura maksimoak balio antzekoetan geldituko dira. Bizitza sareko kidea den Josu dugu gurekin platoan. Kaixo, Josu. Kaixo, no? Zer moduz? Bai, bai. Zutorri zara pixkat kontatzera ez, zer den ko-bizitza sare hau, duela gutxi aurkeztu duzuela, eta zer da? Bai. Ko-bizitza da, ko-housing buruzko sare bat Euskadin, Nafarroan eta Errioxan sortutakoak eta iparraldeko lotura dugu, eta hori da, sare bat. Badaramagu 2 urte edo elkartzen, baina aurreko astean egin genuen aurkezpen ofiziala eta lehenago ziordean elkartu ginen, argazki bat, aldintza hauetan egin genuen argazki pobre bat, baina interesgarria guretzat, logo bat ere, badugu sareetan ere sartzen gara, eta bideo bat ere grabatu genuen, hori da prensa aurrekoan banatu genuena, eta hori importantea da. Gure helburua dira batez ere, zabaltzea eredua, zer den co-housing, ez? Co-housing, etxe kolaboratiboa, ko-bizitza, alojamiento kolaboratiboa, baditu izen asko. Baditu desberdintasunik, eta baina, orokorki hori da guk defenditzen duguna. Europa mailan eta mundu mailan co-housing hitza erabiltzen da, guri ez zaigu gehiago gustatzen, azkenean
oso zabalegi delako, ez? Baina importantea da jakitea cohousing honetan bizitza bizitzak baditu bi alde, familia bakoitzak edo persona bakoitza badu bere txokoa, bere apartamentoa, eta hortaz gain badugu espazioko amankomunak erabiltzen ditugunak, eta importantea dira bi oinarri horiek, ez? Ordan badugu askatasuna, baina badugu elkarrekiko lotura ere, eta nahi dugun neurrian, eta importantea da hori. Hori da nolabait oinarriako cohousing. Bai. Eta gero zertan datza berez? Zer egin behar da edo, adibidez ez, bizi bazara cohousing horietako batean? Bai, hori da, gure helburua hori da. Orduan, gertatzen dena da proiektu desberdinak gaudela sare honetan, ez? Eta badaude, adibidez, ez dakit, gazteak, Amaraunan dauden, Aziordean daudenak, gero familiak oso bakoitza bere modura, ez? Gero zaharrak ere, hori da beste eredu bat, pixka bat hori zaharrendako dagoena, eta Nafarro Gobernuak lagundu egin du eta izendatu egin du gutxienez, onartu gaitu, eta hori importantea da, baina beste eredu bat da. Eta Iruñeko udalarekin batean gaude harremanetan jartzeko. Guk eskatzen duguna da, orokorki ez, guk eskatzen duguna da administrazioen implikazioa. Orduan ez da bakarrik, adibidez, eta argi dagoena da, zaharrekin argi dagoena da, pandemian gertatu dena, hori izan da txikizio izugarria, ez? Eredu hori ez gustatzen, ez egu bat ere gustatzen erresidentzien kontzeptuan, berdin zegu zen erresidentzia mota, ez, orokorki ez egu eredu hori gustatzen. Etxean egotea bakarrik edo hori ere ez, orduan guk bilatzen duguna da elkar bizitza eredu bat. Ez da bakarrik guk gehienok, hemen Nafarroan eta leku guztietan edo gehienetan badugu etxe bat. Orduan gure problema, gazteen moduan, ez da etxe bizitza bilatzeko eredua, ez, guk hori ez dugu behar. Guk nahi duguna da etxe bizitza mota bat, eta etxe bizitza hori da bakoitza bere txokoa, bakoitza bere apartamentua, eta hortaz gain badugu amankomunean eredu desberdinak, espazio desberdinak, eta elkarrekiko, ez dakit, laguntza edo elkarrekiko presentzia, elkarrekiko komunitate bat sortzean neurri batean, ez? Ondo bizitzeko hori da. Neurri batean batzuetan aipatzen da, ez? Aintzineko herrietan bizitzen zen harremanak auzokideekin. Harreman ona ziren eta batzutan familia baino inportatuago ziren, horrelako zerbait. Orduan guk aukeratu nahi dugu gure auzokideak nortzuk izango diren. Horretarako importantea da taldea osatzea eta talde on bat egitea eta harremanak eta sortuko diren problemak ere nola egin aurre eta hori, baina oso aberatsa da, hori argi dago. Komunitateko taldeen artean ez adostea. Bai, hori da. Orduan gure ereduetan normalean guk egiten duguna da hasieratik inplikatzen gara. Orduan ez da, aizu, nik hemen parte hartu nahi dut eta esan zenbat ordaindu behar dudan, ez. Eredu hori ez da gurea. Guk eskatzen duguna da hasieratik inplikatzea, bakoitza alduen neurrian, ez? Baina importantea da inplikatzea hasieratik eta, zer da denon artean egiten duguna. Eta prozesu honetan elkar ezagutzen dugu. Hori ere oso importantea da, eta bai, eta adostea, eta azkenean emaitza batzuetara lortzea, eta hemen, eta batzuetan hori da gertatzen dena. Batzuetan, nuen idea bat, baina hitz egin eta gero, agian, elkordutan nengoen. Eta prozesu honetan hori oso importantea da. Eta batez, horregatik importantea da taldea. Eta norbaitek berria sartu nahiko balu, orduan? Bai, badugu, hori taldeen arabera badago protokolo bat, eta normalean, hemen Iruñan gehien ezagutzen duena dira, eta badago protokolo bat, berarekin hitz egin, zer da nahi duena, orokorki zentzu diren ditugun irizpideak, non kokatu nahi dugun, zer egin nahi dugun, nola egiten dugun, eta gero jartzen zaio tutore bat, berarekin beti egoteko, zalantzaren bat baldin badu, hasten da talderanetan jartzen, sartzen, eta poliki-poliki, asanbladaetara joaten, eta 3 hilabete pasata gero, ongi zaude, gustora, begira, hau ez da nire proiektua, edo bai, oso gustora nago, eta jarraitu nahi dut, eta orduan, hori eta gero, 6 hilabete pasata gero, onartzen da, denok ados baldin bagaude. Eta bestela ez der. Eta arazoak nola konpontzen dira edo arazoak kudeatzeko, ez?
Bueno, hori ere komplikatua izan badugu, badago batzorde bat, bueno, gertatzen da hori proiektu bakoitza badu bere estrategiak ez, baina hemen adibidez, nik badakit badagoela batzorde batzuk hori osatzeko problema badagoenean, beti gainean egon, eta hitz egiten eta adosten ez. Gure helburua beti posiblea den neurrian adostea, baina ez gehiengoarekin baizik eta zer da bakoitza proposatzen dena eta integratu erantzunak, hori ere importantea da, inor baztertu gabe. Gero batzutan botazioak egin behar dira eta hori ez, baina normalean botazioak ateratzen dira aurrera, problemari gabe ez. Baina importantea da dinamika hori ez, dinamika hori bestela ez da hemen norbaitek esaten du hau eta egin behar da, ez, proposamenak, eta badugu batzorde batzuk, batzorde bakoitza bidaltzen du persona bat, eta badago junta bat, eta han erabakitzen dira, gero asanbladak ere, orduan importantea da demokrazia hori, ez? Eta orduan, zenbat proiektu daude momentu honetan, modu honetan funtzionatzen? Sare honetan 15 gaude, Errioxan badaude 2, bat hiriburuak eta beste bat Medranon, hiriburutik 20 kilometrotara. Zuzen honek badu ja lurra, baina erosi dute. Errioxako, Logroñon dagoena, harremanetan dago udalarekin ea lortzen duten Oruberen bat, edo han dago, baina oso mansoa doaz gauzak. Orduan argi dagoena da, hau berria dela, eta orduan administrazioa kontatzen digunean, izan interesgarria eta begira, han ez dago eraginik politika, edo berdin zaigu ezkerra eta eskuina, deneko ikusten dute logikoa delako, izan interesgarria eta nik apuntatzeko batzuetan esaten dute, ez? Errioxan badaude, gero Euskadin badaude 6-7 bat, badago bat ere honek erosi zuen baserri bat eta problema batzuk badituzte hori egiteko. Azkenean legeak ez daude egokituta eredu honetara, eta orduan kostatzen da pila hori aldatzea. Eusko Jaurlaritzak eta parlamentuak erabakiak hartu ditu honen alde, baina oraindik urrun gaude. Donostiako udalak mahai gainean jarri ditu bi espazio, baina desberdinak Donostiako udalak bereizten du gaztendako edo zaharrendako. Eta, azkenean hori ez da komenigarria egitea, denetari daude ez. Eta gero Nafarroan baditugu 7 proiektu, badaude 2 funtzionatzen ari direla, Amaraunan, Entziordian eta Arterran, Artieran dagoena. Gero beste 2 Iruñan, baina zaharrak, helduen dako da, eta harremanetan gaude, eta oso egina dago ja proiektu soziala, proiektu ekonomikoa eta arkitektonikoa ere, dena egina dugu eta zain gaude ea udalak ateratzen duen baldintzak eta orube batzuk. Hitz egin genuen haiekin duela 4 urte edo, eta denok adostu zuten, baietz, presaudu dela, gero aldatu zuen udala, baina esaten dute berdina esaten, baietz, baina oraindik ez da gauzatzen. Eta hori da eskatu nahi duguna, hori gauzatzea, eta ea impulso bat ematen digun, eta bai, honen zen gaude. Eta orduan, administrazioaren partetik zer da eskatzen duzuen? Aipatu zu ere legediaren aldetik, ez? Bai, gertatzen dena da, oso konplexua dela gaia, eta batez ere berria izaterakoan dena lotu gabe dagoela. Orduan, alde batetik, agian errezena da, derecho de superficie eskatzea, hau da. Guk eskatzen dugu administrazioari orube bat ematea, baina 75 pasata gero itzultzen diogu dena zoluan noski, eta gainean dagoena. Orduan, ez da galtzen patrimonioa, ez? Hori importantea da. Eta han eskatzen dugu, batez ere orubeak dituena da udalek dute, ez? Gero Nafarroak ere edo badute, ez? Baina ez da hori ez da nahikoa. Guk eskatzen duguna eta duela 3 urte edo gutxienez parlamentuak ere onartu zuen horrelako sare bat, elkarte bat egitea Nafarro Gobernuko batzorde guztiekin, hau da. Ekonomia sartu behar da, osasuna ere bai,
etxebizitza ere bai, eta bar. Orduan, denok elkartu, gaio hau berria honek baditu adar asko. Eta orduan adar asko denak batera eman behar zaio erantzuna, ez da. Hori egiten ez den bitartean, oso zaila da. Denain aipatu duzu, oinarri bezala badaudela Europako iparraldeko herrialdeak, ez? Bai, asko eta oso funtzionatzen dutea, tan denetari dago, bakarrik, alduendako, bakarrik emakumendako, bai, intergenerazionala direnak ere bai, ez? Orduan, kopiatu liteke agian, ez? Bai, eta poliki egiten gai da, adibidez Asturiasek atera ditu lege bat hori apartamento hauei bideratzeko eta baldintza batzuekin, azkenean, baina helduendako da eta lotzen du erresidentziakin. Orduan erresidentziai eskatzen diena, guri ere eskatzen digu, guri ere Asturiasen, ez? Antzeko zerbait egin behar da leku guztietan, azkenean autonomia bakoitza badu, ez? Eta gero hemen azpimarratu nahi dut duela hilabete batzuk, azaroan edo, Nafarro Gobernuak, baina ez, etxebizitza arloak egin zuen jardunaldi bat hemengo egoera ezagutzeko tekniko batzuk ekarri zuten batez ere Kataluniatik eta Madrildik eta formakuntza bat egin zuen alde batetik teknikoekin, berria da alako eta batzuetan teknikoek erabakitzen dute gauzak eta ez dakite zertaz ari garen. Orduan inportantea da formakuntza alde horretatik eta egia da. Eta gero arratsaldean esperientzia batzuk ikusi genuen, bakoitzak 10 proiektu momentu horretan geunden Nafarroan eta parte hartu genuen eta oso interesgarria zen. Eta argi gelditu zen, etxebizitza arloak alde dagoela eta egin nahi dituela gauza asko eta hori, baina oraindik ez dakigu zertan gauzatuko den, ez? Eta hori da azpimarratu behar duguna eta bultzatu nahi duguna eta haiekin jarraitu, ez? Hori da aurreko gunean bilera batez, jarraitu behar dugu, bai, orduan argi dagoena da, eta egia da, ez, hori onartu behar dugu, jarrera oso ona dutela. Eta hori azpimarratu behar du, erreza ez delako. Orduan, etorkizunera begira, proiektu hori geroz eta gehiago izango dira, eta lortuko dituzte lurreren muak, etxe bizitzak. Bai, oso importantea da. Eta hortaz gain, guk aipatu dugu sare hau, ez, Kale Herriko eta Erresuako sarea, baina hortaz gain, talde bezala, edo sare bezala, estatuan dauden talde batzuekin harremanetan gaude, Reasen sarean. Orduan, Reasekin badugu harremanak, azkenean filosofiarekin bat egiten dugulako. Eta orduan ez da, azkenean hau da aukera bat, eta importantea da cesión de uso delakoan, ez? Lotzen gaituena da, eredu honi lotzen gaituena da, bereziki cesión de uso, hau da, gu ez garela jabeak, baizik eta kooperatiba da jabea, eta jabeak alokatzen zaitu neurri batean, argi dagoena da, zuk aurre egin behar duzu. Normalean, proiektu hauetan egiten dena da, sarrera bat hasieran, 30.000 euro, 30.000 euro, 40.000, 50.000, batzutan Madrilen jarri zuten 100.000 euro, dena, ordaindu zuten hasieran, baina normalean egiten dena eta nahi duena da, edo normalean denok aukera gehiago emateko, ez? Orduan, sarrera bat, eta gero, hilabetero ordaindu behar duzu kantitate bat, denari aurre egiteko. Eta horretaz gainez, konpromisoa komunitate horrekin. Bai, argi dagoena da, orduan hori ez da hotel bat, edo ez da residentzia bat, eta orduan denon artean egiten da, denon artean erabakitzen dira gauzak, eta bakoitzak, eta zer, orain, gure proiektuan eztabaidatzen ari gara, eta zer, janaria eta hori, bazkaldu nahi dugu elkarrekin denok, egunero, bazkaldu eta faldu, edo nork egingo du bazkaria, egingo dugu turnoak, egingo dugu taldeak, dena ongi dago, taldeak erabakitzen duena ongi dago. Ez? Importantea da, gutxiengo bat hori harremanak indartzeko, ez? Hori, harremanik ez badago, ez dago ezer, ez? Baina, dibes, nire proiektuan, orain, bukaeran, maiatzaren bukaeran, berreskuratu dugu berriro mendi talde bat sortu dugu. Baina gure barruan irekita dago, baina gure proiektuan irekita dago, eta bai, lehen pandemia baino lehenago bagenuen, eta bai, 5 pasei txango egin genituen, eta orain berriro, eta beste batek aipatu zuen, eta sakea aritzeko egiten badugu, bale, irekita dago. Orduan, bizitzen hasi baino lehenago hasi garaia mugitzen, eta hori oso aberatsa da, edo batzuk elitzen daizu, eta zinemara joaten bagara eta pelikula hau ikusi gaiarekin lotuta dagoelako, edo, aitzaki bat da, polita, Orduan, importantea da harreman eta taldea,
osatzea, gozatzea, argi dagoena da elkar ezagutu behar dugula eta ez da erreza. Batzutan, bai ez dugu elkar ezagutzen hasieratik eta bakoitza badugu, baina merezi du, argi dagoena da merezi duela eta oso interesgarria, oso aberatsa eta nik ikusten dut ez, nire amak 87 urte ditu eta batzutan ikusten dutan telebostearen aurrean, arratsalde osoa aspertuta eta familiako agertzen garenean eta musean eskartetan aritzen garenean, bera pozik. Eta faltzeko gogoa, berdin da, lasai, gero, orduan. Argi dagoena da, gaur egun bakardadea, problema handi bat dela, ez bakarrik hemen eta mundu osoan. Eta orduan, hau da, aurre egiteko aukera on bat. Orduan berez, pertsonentzat edo dira proiektu hau? Bai. Edo norrentzat ez, baina izan beharko dituzu nola baiteko bastakit baldintzak ez, edo berezitasunak? Ez, baldintzak ez. Bat egin behar duzu proiektuarekin. Nik gogoratzen dut, tuteran ipatu zen eta ez dakizan aurkezpen batean, eta batek zen bai, nik interesatzen zait hau, baina nik nahi dut itsasoaren ondoan, barkatu baina tuteran itsasoa ez dago, Malagan badaude beste proiektu batzuk, agian ara jo behar duzu, ez? Orduan, argi dagoena, baina importantea da filosofia, eta gero filosofia gauzatzen da taldearen arabera. Argi dagoena da, taldea desberdina izanez, erabakiak ere, neurri batean, desberdina direla. Orduan pixkat, sarea ere sortu zenuten hori proiektu desberdinak nolabait elkartzeko eta errezago izatea agian? Bai, eta problema horre egiteko. Alde batetik, eredua zabaltzeko. Gero, elkarrekin trukatzeko, haizu begira, egiten ari gara, el reglamento regional interno, baduzu zerbait, eta dependentzia edo menpekotasunaren gaia nola landuzu, begira, gu badugu horrelako dokumentu bat, pasatu eta horrelako truke bat egiten da eta ematen da, ez? Eta hortaz gain, administrazioekin, ez dakit, aurpegi bat izateko, haizu begira, ez bestela, eta hori da, Nafar gobernuak eskatzen zuena, etxe bizitza, ez bakarrik joan proiektu bat eta haien gana jo, eta beste proiektu bat, eta aste bat paseta gero beste bat, etor zaitezte dena batera, eta azkenean beharrak oso antzekoa direlako. Denaren zailtasunak ere egongo ziren ez, taldeak sortzerako momentuan? Bai. Azkenean horrek zer daramatza urteetako prozesu bat da? Bai, berez oso luzea da, eta gero konturatzen zara batzutan beharrezkoa dela. Orduan, hau ez da urte batean egiteko, ez da modu. Agian teknikoki posiblea da, baina ez daki komenigarria den, nik esango nuke ez. Behar dugu denbora bat, elkar ezagutzeko, egokitzeko, ikusteko, bereganatzeko eta batzeko, ez? Hori importantea da, denok espiritu antzekoarekin bizitzeko eta jarraitzeko, ez? Bai, eta badaude, aipatu duana, ez? Badaude eredu desberdinak, eta gian hemen duguna eta Donostian dutena, edo Bizkaian dutena, desberdinak dira arlo batzuetan. Bai, azkenean oinarria berdina. Bai, baina oinarri berdina dugu denok, bai. Orduan, orain ez, norbaitek proiektu hauen berri jakin nahiko balu, zuen imaginatzen dut web horrian, ez? Bai, badugu, kobizitza.com, baduguan web bat, eta sareetan ere badugu, han gaude, eta importantea da. Gero han agertzen dira proiektu guztien, bai, apenaz tokiaren arabera, begiren, nire interesatzen zait, ez daki non badago zerbait hurbil edo harremanetan jartzeko, bai, oso ongi, eta prest gaude, bai, laguntzeko, eta bai. Eta orain zuek saretik, ze asmo duzu, ze norabiteetan egingo duzu lan? Aurreko gunean, gauza batzuk egin nahi dugu, batez ere, zabalduz gero eta informazioa egunkarietan ateraz gero, administrazioarekin nola lotu harremanak, hori importantea da. Nola lotu harremanak eta zer egin liteke aurrera joateko. Batez Nafarroan garbi dugu, bai, etxe bizitza arloarekin jarraitu nahi dugula, haiek jarrera oso ona dute, denon artean eramaten dugu aurrera eta ikusten den, gauzatzen den, bai, hori da azkenean, ez? Hitzetik ekintzetara pasatzeko. Hori da importantena. Eta gero, bai, elkarri lagundu ere, bai, zegoen problema batzuk, lehen aipatu duena Bizkaian badago proiektu bat, eta badute zailtasunak hango administrazioarekin, udalarekin, eta agian egun batean egin behar duan kalderete bat, edo ara joan, eta denok, eta egin elkarretaratze bat, eta zangaizu begira. Ez daude bakarri bezik, eta sare honetan laguntzen dugu hau, horrelako proiektuak.
hori importantea da. Ba, ez dakit, ja bukatzeko zerbait gelitu izan zaigun ez duguna esan edo garrantzitsua den esatea, ala besterik gabe, Nik animatuko nuke, ikusi dut eta askotan aipatzen digute, jendeak esaten, jo, begira gu kuadrillan hori askotan aipatu dugu, zahartzerakoan ez dakiz ere egingo, nik esango nuke, ongi dagoela, baina ez espero zahartu arte. Hau egin liteke eta merezi du beti, berdin da adina. Egia da zahartzerakoan batzuk egokiago ikusten dugula, ez? Batzuk seme-alabek, baina, bueno, ni egon nintzen Barcelonan ikusten proiektu bat, eta han bazegoen bat jubilatu da zegoena, bakarrik, eta bestea gazteak, familiak eta ez dakiz ere, eta oso interesgarria. Orduan merezi duela hau egitea, eta gaur egun nahiz eta zaharra izan, zaharra ez daki jubilatua izan arren, badugu urte asko bizitzeko, eta merezi duela ongi bizitzea. Eta hori da, horrek ematen du aukera ongi bizitzeko hori gauzatzeko, eta hori importantea da. Ba, primeran, Josu, mila esker, etortzeagatik eta honen berri emateagatik oso gai interesgarria da. Eta espero dezagunez, hemendik aurrera geroz eta gehiago entzutea honi buruz. Bai, seguro gaude, bai, aurrera joango dela eta bai, behar handia dagoelako, bai. Ba, mila esker, eta beste bat arte. Hale, aio. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Antxoainekin hasiko gara. Antxoainen ekimen berri bat jarri da abian usoen kontrol biologikorako. Zehazki, belatz handia espezieko bikote bat ekarri nahi dute herrira, bertan abia egin dezaten. Espezie hori usuaren harrapari naturala baita. Proiektua jakin deritzon teknikaren bidez egiten ari da. Hau da, itxian jaiotako espezie horretako kumeak hazten ari dira, eta behin helduak direnean, antxoain beren jatorrizko lekua dela identifikatu behar dute, herrira etorri eta abia egin dezaten. Ekimena arrakastatsua izan da toki askotan, eta horren ondorioz belatz handia hiri horietako biodibertsitatean txertatua dago. Eta horretaz gain, igandean maiatzaren 23an, 3 urtetik gorako haurrentzako opera kontzertua egonen da antzokian. Jugando a la ópera con Mozart du izena ikuskizunak eta arratsaldeko 6etan hasiko da. Gaztelaniaz izango da eta sarrerek 4 euroko prezioa dute. Mozart beraren eta Luigi kamerariaren eskutik generoaren sekretu guztiak modu divertigarri, didaktiko eta parte hartzailean eta ingurune multimedian oinarrituta ezagutzera gonbidatzen gaitu ikuskizun honek. Arangurenekin jarraituko dugu. Asteazkenean, haurtzaroa zainduz beti eta are gehiago pandemian tailerra izango da arratsaldeko 5etatik 6 doain eta online. Tailerrean, pandemian aurren ongizate emozionala lantzeko tresnak eskiniko dira, emozioak zaintzeko gakoak eta erresilientzia izaten ikasten. Izen-emateak online egin beharko dira e-mail bat bidaliz. Bestalde, ostiralean gaueko 2. irtenaldia eginen da Graelsia tximeleta ikusteko. Gaueko 9:30 izanen da eta izen-emateak egiteko azken eguna gaur izango da telefono bidez. Horretaz gain, upcycling lantegia eginen dute maiatzaren 22an eta ekainaren 5ean goizeko 10:30 12:30 Mutilloan. Era ekologikoan diseinatzen eta apaintzen ikasiko da bertan, material birziklatuak erabiliz. Izen-emateak telefonoz egin beharko dira eta 15 euroko prezioa izanen du erroldatuentzat eta 20 eurokoa erroldatu gabekoentzat. Iruñearekin amaituko dugu. Iruñeko udalak Pamplosound onlineko musika jaialdiaren 2. edizioa abiatu du. Oraingoan, udaberriarekin lotutako ingurune batean. Bertako 58 artista elkarlanean aritu dira musika proposamen hau osatzen duten 10 abestiak sortzeko. Musika ulertzeko oso estilo eta modu ezberdinak batzen dituen proposamen honekin gozatu daiteke dagoeneko pamplosound.eus webgunearen bidez. Jaialdiaren jendaurreko aurkezpena Ziudadelako Armen Aretoan egin zen. Bertan, parte hartu duten artistak eta udaleko udal taldeen ordezkariak izan ziren, eta Ane Lukinek eta Los Tenanpasek Kisiera jaialdirako sortu duten abestia zuzenean interpretatu zuten. Oraingoan, hainbat estilotako taldeak elkartu dira, konposatzeko, entxeatzeko, moldatzeko eta azkenik emanaldi bat egiteko, estilo eta soinu nahasketa horren adierazgarri.
Hemengo artista batzuk ala nola Iker Piedrafita, Tonino Carotone, Jose Ramon García, Gorka Urbizu, Pedro Fernández Razkin eta Germán San Martín arduratu dira jaialdiaren kartela osatzen duten 10 abestiak sortzeaz. Eta horiek jada eskuratu daitezke doain pamplosound.es webgunean. Halaber, Iruña Kultura da ekimenaren sare sozialetako profiletan elkarrizketak, making ofaren uneak eta parte hartzaileen gogo eta interesgarriak agertuko dira. Eta gai aldatuz, Iruñeko udalak antolatzen duen kantu eta hitza euskarazko formatu txikiko kontzertu zikloak kokapen berria estreinatuko du aurten. Maiatzaren 20tik ekainaren 24 bitarte programatutako 6 kontzertuak Oko Andre Mariaren plazan izanen dira, atari zabalean. Baina, euria eginen balu, erraldoien txokoan eginen lirateke, aurreko urteetan bezala. Iker Lauroba eta beste urtaroak, Maria Ribero eta Tribu Banda, Eneritz Furiak, Petxi, Abia eta Ibilbedi izanen dira taula gainean edizio honetan. Musika, estilo eta proposamen ezberdinetan barna ibiliz. Kontzertuak 7:30 hasiko dira eta sarrera librea izanen da, leku guztiak bete arte, aurrez izena eman beharrik gabe. Helduden ostegunean, maiatzaren 20an, Iker Lauroba eta beste urtaroak igoko dira agertokira. Astebete geroago, maiatzaren 27an, ostegunarekin, Maria Riberoren txanda izanen da, eta parentesiak bakarkako disko berria aurkeztuko du Tribu Bandarekin batera. Ekainean sartuta, 3an, ostegunarekin, ahotsan gitarra eta pedal sintetizadoreak izanen dira protagonista, Eneritz Furiaken eskutik. Juan Luis Pérez Michelena Petxi izanen da ekainaren 10ko kontzertuko protagonista. Ondoren, ekainaren 17an Abia taldea izanen da Oko Andre Maria plazako agertokian. Eta ekainaren 24an ostegunarekin amaituko da Beltxarga Beltza lan berria aurkeztuko duen Ibilbediren emanaldiarekin. Orain, etxe hontako kolaboratzailea den Patxi Urrutia dugu platoan. Kaixo, Patxi. Opa, arratsaldeon. 2 astean behin, hemen zita. Bai, baina, jorin, badirudi primaveran torriko nintzela uste nuen, azkeneko aldearen hemen nigo nintzenean, eta oraindik ere erdi neguan gaude, fresko eta ilun eguna. Ezin gara fiatu. Bai. Bueno, eta ze gairi buruz hitz egingo duzu? Badaude inbertze gai oso interesgarriak, beste batzuk tamalgarriak eta lotsagarriak. Bueno, denetik badugu, baina baditugu ameka gai, dena den ez gara aize isilduko ditugun gai guztiak jorratzen balin baditugu. Bueno, adibidez, has gaitezke ez, Palestinarekin, gauza asko ari direla gertatzen eta asko ari da hitz egiten ere horri buruz. Gogorra berri horri buruz hitz egitea. Bidez ezo, Bazkal ondotan eta igual jartzen balin baduzu, Espainiako telebista bigarren katea, ikusten dituzu basapiztia borrokan. Baina horiek askoz ere errespetu gehiago dute elkar, hemen personak Palestinan eta Israelen dutena baino. Erran nahi dut, askoz ere salbaiagoa hor gertatzen ari dena. Nola izan daiteke herri baten suntsitzera, herri bateko jende guztia suntsitzera hurbildu, erranez 3. munduko, modernoak direla, dena badakitela, teknikoki ez dakit direla, aberatsak direla, eta dakiten dakiten gauza bakarra, da ondokoa xeatu. Atzo atxaldi amazu dena, imertze WhatsApp eta horri gorriak, horko ministroak eta ze gauzak errana zituzten ez, baina, odolustu behar zirela, plazak odolez bete behar zirela, zertaz? Zer egin dute palestinarrek? Palestinarrak zeudenan bizitzen, gustora eta gehien bat manso eta lasai, bai. Eta zertako demonio gantziren hauek arat etxetik bota, kanporatu, orai dela ia 50 urte baino gehiago, eta 60 urte. Eta hemen munduak ez du deusik egiten, hain bakezaleak diren, hain bertze jende, bertze alde batera begira. Begira Borrell, hoi ere bazen Europan, Venezuelan, hauteskundeak egin zirela oso kezkatu ezagon, demokraziarik anetzagola. Orai, Europako atzerri kanpoko arduraduna den hoi bera, lehiztu oraindik ere ez da egun honik ere erran, bertze aldera begira. Baina zen motatako gizartea antolatzen edo eraikitzen ari garen, non
logikari ez dago, non eskubiderik ez dago, non batzun diruaken zer pasten da. Juduak New Yorken banka kontrolatzen dutela, eta beraiek nahi duten egiten dela. Estatu Batuetako presidenteak errandu botoa eman du Kontseilu Orokorra juntetzearen kontra eman du botoa. Ez dune juntetzea bakea eskatzeko Israeli. Ez da bakez solasik ere egin ere. Orain dela 2 urte, 3 urte ikusi ginen haurtxo txiki ure nola uinak ekarri zuten ondartzara. Atzo gusten nituen telebistan nola lurpetik atratzen zuten umetxo bat, oraindik 7 orduan pastute bizirik zegoena. Horrelako gauzak ikusten ditugu eta gero ari gara espantuke gu orai zibilizatu garela, gu orai zerne badakigu legu, gu, Europa, gu, xuriak, impresentable utza gara horrelako gauzak egiten ditugu. Hemen kristoi mugimendua beharko zen orai, hoi gelditzeko, ez da posible hola, jendiakola. Non dago unen problema unen sorrera? Gantzirela juduek, Bigarren Gerra Mundialan hor naziak eta, zafratu zituztela, eta gantzituzten Israelera, eta gero aragantan, beraiek antzeudena kanporatu. Hemen esaldire gauza bertzen modu batera egiten al. Baina begira zazu, hemen ere kristoin sensibilitatea bat zegoen, zenolako metodoak ibiltzen ziren politikan, zenolako errespetua bertzen bizitzait, ez da izerta bakizera. Oiek denak isildu dire. Arras, desagertu dire mapatik. Horai datorzile, behir ezazu. Italiako giroan, bada ekipo bat deitzen dena Israel. Israelek ordaindu, ekaro. Saskibaloian, Europako txapelketan hor dago Tel Aviveko saskibaloi taldea, Europakin. Europa baliz bezala jolasten ari dena. Kristoin dirutze behar du sartu bere nolabaitere bere izena eta aurrera ateratzeko. Gipuzkoan, enpresa batek, hainbeste autobus egin behar egitu, horietarako, karo, dirua dutenez, denak isilik, dirua dutenez, denak, baina gero duintasunez hitz egin dezakegu, gizatasunez hitz egiten aldugu guk. Horrelako gauza gure muturraren aurrean gertatzen direlaik. Uste dut hau oso gogorra dela, horrek minen beharko zigula, eta ez dakit nola, baina, ameka saialdi badaude, nolabait ere solidaritatea eta erakusteko, baina hauek ez dute txikikeri guzten lotu gabe, hauek fruta fuego jotzen dute dozen lekuten. Orain dela urte batzu beraiek jipoitzen zituzten Alemanian, Varsovian, denak desagertu nahi zituzten, labeetan erretzen zituzten. Horai berriz gauzak aldatute, beraiek justu hasi dire Palestinarrekin gauza berbera egiten. Horrengatik uste dut gai hau dela importante ez da ikaragarria da gai hau, baina gehien bat hemen ikeratzeko dena da guk zenolako gizatasun faltan bizi garen, zenolako gizarte miserablean ditugun gure, eguneroko gauzak. Hau da ez, agian momentu honetan dugun albiste potentena. Zalantzari gabe eta prensan eta begiratzen baduzu edozen lekuten, hoi dago, behala kenduko dute ere, ez zaielako interesatzen gai honen inguruan jendia solas gehiegi egitea, nahiago dute beraiek isilpean eritzea, ez? Eta baina, Estatu Batuetako presidentea, horrek egin duena zikinkerie, Borrell. Hoik ez dute, da lotxagarria. Eta hor segitzen dute deus gerta ez paliz bezala. Horai bai, beste zerbait gertatzen bada, hartan kezkatzen dire. Ez da non, Kuban zerbait pasten bari meda, han ez da zenolako eskubidea gurratu dire. Palestinan hiltzen aldituzun, dituzun guztiak, hor ez da problemik. Zerta sortu da azkeneko liskarra hau. Herri bat ustu nahi izan dute Israeldarrak, ustu beraiek bizitzera gateko, eta zuten palestinar guztiak, bilatu mendien arripe bat horrek egiten alko duze, lorrutzeko zaitego, momentuz. Bai. Dena den, ona gerturago etortzen ez, etxera hurbiltzen ere, horrela ez, askotan interes ekonomikoek indar gehien dute, eta larun bat hontan adibidez, ez, baztanen manifestazioa. Larun bat hotzen, polita alde batetek izan zuen bere xarma, zeren eta 3 manifat desberdin izan ziren Iruñan. Alde batetik, osasun gintzan, zer olako arazoa dauden eta zer olako diru gutxi inbertitzen duten,
Eta gero negozio bezala nora erabiltzen den privatizatua dagoelako zeremu haunitzetan eta horrendik gehiago privatizatu nahiko zituztenak. Eta hor, esigituz, hori ikusi diren gabezi guztia betetzeko ez, hori koronavirus dela eta ikusi dute, kontolatu dire, gabezi hauniz bat zeudela eta jende gehiago beharko zen zerbitzu hobe bat jendeari eskaintzeko. Ez dira ari eskatzen, ez da gizarrez ez zerbitzu hon bat jendeentzat, guretzat, denentzat. Hor alde batetik hori izan genuen, bertzatik izan genuen bertze arazo handi bat ere badagoen bertze leku batean, gerra dagoen bertze leku batean, Kolonbian, eta horre Kolonbiako, iritsi ziren akordio batera, orain dela ia urte pare bat edo urte gerrilarekin, eta bazirudien bakea ia orden egingo zutela ez zaizer, eta geroztik, betiko mafiosoak, dirudunak eta plantazio buruak eta hori dena, ez dut sarraskiak egiten ari dire gelditu gabe. Eta lehen gerrilariak beren armak entregatu zituztenak garbitzen ari dire. Eta mugimendu sozialetan mugitzen diren jende guztiak ere, garbitzen ari dire. Egunka hildako badaude hor ere, eta hor ere gure horrel eta gure bakezaleak, horien zerura begira, hori bai, orai otoitzian. Bertzetan salatzen zuren, atatzen ziren prentsan gaut egun ez hor dut. Erki bazakiten idazten. Horaia dena antzizaie, dena alduet. Eta gero hirugarren bat, guretzat hurbilekoa dena zen baztangoa, lekaozko zer egin nahi duten, ez? Ez bakarrik beraiek, jendeare konturatu da zer nolako astakeria egin nahi duten, ez? Eta astakeria da, denen den zerbait, paisaia denena da. Lehenkoen hartan genuen, lurra badu jabea, baina metro bat goiti ez du jaberik. Zuk ezin duzu isakelian sartu eta bersona baitera eman, zuria balitz, jabegoa zu bazenu, hoi egingo zenuen. Hoi ez da, eta edertasuna ere ez. Hau nahi digute, denenaren edertasun hoi beraiek hartu eta norbaiti saldu. Gero izin dire, aberatsak, fanfarronak, arroak, birtute hori denak landuko dituzte. Horrekin ez da ezer positiborik egiten. Eta nik uste dut gainera larun batekoa makilada definitibo izan zela proiektu horien babeslei emandakoa. Gaitu dira modu oso zikinean ikusi dugulaik alkatesoia nola salatu zuten errateagatik pelotazu urbanistikoa zela, argie udalera entxufatzeagatik gau batean nola malversazion edo bat zegoen da. Inbertze zikinkeri egin dituzte, ez? Baina badirudi, berriz ere borroka hau irabaztera goazela. Eta, interesgarria, oso interesgarria zeren. Ari dira alde batetik herriak gusten ari direla. Patu urtegia eta lurpean sartu zazpi herri. Ez du import. Gero torriko dire, arazo handi bat badagoela eta dirua emango digule. Ez beren sakelekoa, gero denen diru ematen dira. Eta horrela gabiltza gaudet, eta hor unet heldu dire orai, eta nahi dute nekazagoa bizitzea, jende herrietan egotea. Baina zertei biziko da, nondik atrako du bizimodua, zuek ez baduzu deus egiten eta zuek produkzio guzia uzten baduzue merkatuaren esku. Merkatua zer bilatzen du? Merkatua bilatzen du ez etekina, ebasketa normalean, ez etekina, porque badaude jendeak ere, badaude tailerrea, badaude nekazariak, buru belarri eta zintzoki ari dira lanean, ez? Baina, zertaz zen nahi dut egin hau denak, zein da beraien helburua, horreit turismoa. Baina ezazu, edu da norbait bi sosekin eta hauek erosten du denak. Erosten du lehen geroa bairen papera hemen izan da egia lotxagarria. Eta hoi, horrelako gauzak dirurik ez bada ez dire agertzen, ez dire egiten. Hauek logika bat badute. Ministroiak, nola ari dire genditzen orai? Zuz ikusten noiz nahi periodikoan, ez da nola ministroiak orai Iberdrola fitxatu duela 1.000 euro soldatarekin. Eta ez izuta, zein da bere lana? Urtean behin bada asamblada bat eta hartara agertzen dira. Gu ez ditugu horretarako, gu nahi ditugu gero, arazoak eta badaudela, beraiek eta tortzile hemen, beraien prestigioa eta behien ezagutza nolapaitere gure eskuztera, ez? Eta hor gaude, baina, dena den zutik dagoen herri bat, beti badu etorkizuna, ez? Eta gu ere
ustez hemen ari gara buru belarri bat ez abertzea bultzatzen, espero, pixkanaka gaiari argitasuna ematen hasiko garela eta gero garaitzen ere bai. Orain unekin gertatu den bezala, nik uste dut ikusita egoera, zailtasunak biderkatu egin direla datorren pasaden larun batetik unek. Eta aipatu duzu ez, Itoitzko urtegiaren kontua ere. Horai edu erranez, ez da zenbat zor badutela haiekin, eta beraiekin adostutako gauza bat badirudi zela horko palak egiteko enpresa horriendako bidea egingo zutela, bide hon bat egingo zutela. Enpresa desagertu da, horrendi bidea egiteko dago. Erraten dituzte inbeste tontakeri eta nolabait ere jendea sinesten du, jendea beharra, bizitzeko beharra badugu eta honetzetan gare buruaren gainatu egiten dugu, ez? Eta baina hortan dago, horko herri guztiak dena desagertzera doaz, herri desagertuak dire horoz betelu eta arron jende gutxi bizi da hor, bakarri, asteburutan taula. Eta baina orai hasi dire, hoi egin behar dutela, baina ezpaitakite. Eta gehien bat ezpaitire langileak, ez dute azterketa serio bat egiten, eta buru belarri ez dira hor sartzen. Erran egiten dute. Baina neurriak hartzen bali behirizazu. Ni badaki gauza bat. Jaurrietan, patata bazelaik, eta horko jende guzia patatan haitzen zelaik, eta baita, gero horria garaino eta jendean gelditzen zen. Jendietzen mugitzen zertaz, ogibidean zeukalakotz, Antzeukalakoz, lan egiteko modua. Zuek lana bilatu, lana planteatu herri horietan, nekazalguari etorkizun hon bat eman, gero sorian eramaten dituzte behiak gara deizteko, ez? Hoi denak landu, beraiekin bertako jendeak pensatutuen bertako jendearekin aritu solasean, eta beraiek erakotziko izkizuete zen nolako beharra dituzten, nola antolatzen alko zen, zer egiten alko zuten, eta baina ez, egitu tarteko orai berria, torriko dieta diru laguntza. Aurre kontuen zati bat, oiendako, kristuin laguntza egin dugu, kristuin egin dugu, kristuin inbertsioa egin dugu, zuet inbertsio eta deusik egin. Zuet bakarrik leku zaldatu duzen diru pixket, parlamentario eta alkate eta ez da izertzak, telakoz. Hemen egin behar dena da, aztertu, xuxen, ze beharra ditugu, nola. Negozioa balima da, guk hartu, osasuna, guk kontrolatu, irakaskuntza ere, eta gaur guztiak, eta antolatu jendea ongi bizitzeko moduan. Dirua badago pilaka, diru ez dago problema da diru banaketa. Eta hori denak hor ditugu. Eta beste gai bat da ere, Iruñan ez, euskaraz ikasi nahi duten zenbait aurrek ezin izango dutela. Zer gorrotoa. Egun guztiek pensatzet nola kenduko diguten hizkuntza. Hau ikaragarria da, ikaragarria ez, gu ere ez gara arrastontoa. Bizazu, Frantzia eta Inglaterra zautu ditugu azken bola da, lehen Espainiaren gertatu zitzaion bezala. Afrikan, kolonialistek egiten zuten eta egiten duten endabiziko gauza, Afrikan bat daude 10 hizkuntza ofizial, eta diri inglesa eta frantzesa, eta bertako bakarren bat. Hauek egiten zuten lehenbiziko gauza zen hizkuntza kendu. Eta bertzi hizkuntza bat jarri ofizial. Eta nola dirua beraien manejatzen zuten, bazuten kristuin bitartekoa hori egiteko, ez? Baina, lehenbiziko gauza da, zu kentzen badiozu jende bat hizkuntza, kentzen diozu almen guztia. Zu pensazu horrei egun batetik bertzera gelditzen zarela hotxi gabe, eta ahoz komunikatzeko aukerarik gabe. Desagertu egingo zara, ni badut ezagun bat, gaina atzoko zinera atzotzaldian, bera, ez du inorekin harremanik horrein, lehen kristuen salseroa zentola, ez du harremanik, zohorra gelditu da. Eta nola ezin duen komunikatu, hemen egin dutena, lehenbiziko gauza izan da, hizkuntza kendu. Beraiek adierazteko, izateko, arro bizitzeko, behar zuten tresna hau da hizkuntzako, hoi kendu egin diete. Edo saiatu dira hori baztertzen. Eta hemen duten kezka bakarra da gure nortasuna, gure izaera, gure komunikazioa hori nahi digute kendu. Ez da bakarrik kendu nahi digutela dirua edo zerbait, ez
kendu nahi digute gure espiritua, gure izaera, gure plazerra, gure... Hoi edera kendu nahi dizkigute, eta, bueno, pues orai egunte 71 uste dut, mutiko gelditzen direla, 0,3 urtekoak, eta alkatea astopito hoi, hortarako, hemen alkate hoi egiteko, errai dut, jendeari ekiditeko euskaraz ikaste, euskaraz bizitzea, beraien hizkuntzan, beraien kulturan, beraien bizimoduan, gu bigarren mailako gizakia gara. Porque haunitzek badute Nafarroan bertan, haunitzek badute almena bere hizkuntza ofizialian aitzeko. Guk ez dugu aukera hori, guk ez dugu aukerarik gure hizkuntza ofizialian aritzeko, guk behar dugu edo bertzena edo deus ez. Ikaragarria, UPN-erena ikaragarria, eta, bueno, eta nola izaten aldiren, hain astoak, hain bertze jendek hemen, ez? Eta ez da gizarren baten dien, bueno, pues utzi bertzak bakean, zuk intzazu, patzazu, kastellanoa, inglesa, nahi duzun guziak erabiltzen aldituzu, baina mesedez, honek hau nahi badu, eta gainera ofiziala denez, hau, bueno, hor ere bertze... Mugituko da, ez? Bertze borroka ere mugat ere badugu, eta azken finean bakarrik, hemen, solasen nahitu garen denbora guzian, aldarrikapen ezakun gara, ez dugu deus imposiblerik planteatu dena gauz posiblek eta behartsuak ere, hemen hitz egiten ditugun gauz guziak edo komentatu dituguna, bai. Bueno, eta gero badak gai bat ez du oso implikatuta zaudena, dela pentsioen kontua. Hori nola doa? Horrei bertzen neurri batera hartzen dute, horrei bankoak dirudienez, lehiatilak ere kendu, bueno, egin behar dituzte, edo ez zen neurriak hartu behar dituzte, eta horrei, bueno, bulegoak antzen dituzte. Eta horrei, jende guziak behar dugu ikasi ordaintz, edozein gauz egiteko, behar duzu tarjetakin eta ordenagailukin ibili. Horrez ze suposatzen du? Horrez suposatzen du jubilatuen eguneko 50 ez dakela jentera gauzien nola egiten diren. Ez dutela gautzen izik, ezi. Eta, karo, baina nola behar duten diru aurreztu, bankoak gutxi ere bazta baituten, diru aurreztu, horrari dire, horrekin, holako neurriak hartzen, eta zer pasten da? Bulegoa beteta daudela, inbertzea jubilatu gaten dire horrak, beraien kontuak agertzera, jakitera zer dago, nola dagoen, zer egin behar duten. Begira, inbertze hemen badago, zer nola duen izena, xuxen, laguntza bat ematen zaiena jubilatu, bueno, pensio oso eskasa duten, ez? Haunitzek ez dute kobratzen, zertaz? Ordaintzen dute zerga adierazpena egiterakoan, hor ematen dute diru, baina nola jubilatu haunitzek ez dute hori egiten, ez dutelako nahiko irabazten hori egiteko, pues gelditzen dira azkenean, ez dakitela non kobratu behar den, eta kobratu gabe diru hori. Eta oraindik, komplikatu nahi dute oraindik gauza gehiago. Baina, karo, okerrena ez da, okerrena da, ari direla saltzen, reforma de pensiones, ari direla saltzen Pacto de Toledo, eta inbertze gauz, eta inork ez du konproitzen zer den. Hemen gauza bakarra eta argi denek ulertu dezan, egin nahi dutena da, pensioetan guri ordaintzen diguten diru parte bat, pensio pribatuen bitartez, gatia bursa batera. Bursa hoi kontrolatuko dute bankoak eta seguretxeak. Eta horiekin egingo dituzte negozioak. Eta guk ematen diegu hoi, diru hoi gaur, eta biher eta etzi, eta beraiek 50 urten buruan, ordainduko mendigute. Pensatu zuen mendi 50 urten buruan, non egon zaitezken, eta zer gerta daiteke. Baina, bueno, eta jendeak, oide luteri bet, orai erosten duzu, eta mendi 50 urten buruan igual tokatuko zaitzu. Eta gaine ez da tokatzen. Eta gero, pues hoi da dagona atzetik, eta baina nola hau ezin dute, oin argi azaldu, egiten dutena, da, pues, bueno, beste salsa zuten sartu nahasi, adibidez, behar dutela, igotzen balime da, bizitza, 0 bederatzea, dena ongi nastu, ongi gagaztatu dena, inork ulertu ez dezan, eta, bueno, gero 20 urten buruen, 40 urten buruen jubilatzen direlaik, gain dire ara da, estos cabrones, kendu didate dirua, bueno, cabrona, ez du tontoa. Horai, jendeari zaitzu zenbait jendeari gara argi eta garbi, azaltzen, hau ez dela modua, hau trampa dela. Porque, claro, diru hori gaten da, zoko batera. Bizkitartean guk, jornal asko ere murritzagoa. Baina, bueno, pues nahi badute, bertze promesa ustelak egiten dituzten horiei sinetxi ezatela, baina, bueno.
Gu behintzat Zuek jarraituko duzu, arro eta xuxen ibiliko gara hemen xaloan, horako gauza salatzen. Bueno, zu gainera oso informatuta zaude gai horiei buruz. Bueno, hor, inguru hortan bizi garenez, tarteka tokatzen zego bizkit irakurtzea ere, bai. Bueno, eta gero, bukatzeko, bueno, ez dakit gai gehiago dauden, baina adibidez, osasunak ez, omenaldi... Oso, bai, nik uste dut hemen nire lagun, Josu, ez etorriko izena, hainbertze ordu pastu baititu aztertzen ikeragarriko Uarte. Nimeleko orduak pastu baititu gai hau lantzen, ze demonio pastu zen osasunakin 36an. Eta, bueno, pues, ekipuaren erdia baino gehiago, edo garbitu, edo igez egin behar izan zuen, eta, claro, guk ez ginakigun historioi ere, etzen hemen zen, bai, futbol asko, bai, baina horri buruz ez, eta, bueno, pues, oso, gaien badago gauza bat, orduan, osasun futbolean, jende nolabete jantziak, lana berezia, ikasketa bereziak eta zituzten jendea aritzen zen gehien bat, bai. Eta, bueno, pues, claro, adibidez bat, Koraleko presidentea zena oso ezaguna, pues, zure desagertu zen gauetik egunera, eta, claro, dene bazakiten no, baina denek isilik. Eta, bueno, pues, orai azkenean, hainbertze urten buruan eta hainbertze informazioa atradelaik, 3 liburu egin dituzte horren inguruan, jende desberdina baino elkarrekin arituz lanean, eta orai azkenean omenaldi bat egin behartzaile osasunako represaliatuei. Tartean, eta nola ez, daude Agirre bi ahizpak, bizkiak, sortuak bere aita hilta gero, bere aita zen Lizarrako alkatea, garbitu zuten, hil zuten, eta, bueno, gero sortu ziren bizkiak, eta deitzen diren Miren Karmele eta Karmele Miren. Eta, bueno, pues, baten senarra ere osasunako jokalari izan zen Zabalza. Eta, bueno, nola baitere errekonozitu izen Euskalduna jarri zioten ekipuari, eta, bueno, pues, hor jendea, futbolean ari zen jendea zen, baina, bueno, nola republikanoak, nola olakoa ziren, pues, orduen garbitu zituzten hor, bizto guztiak, eta, bueno, jakin dezagun eta gogora dezagun, hemen zenolako bizipenak izan ditugun, Nafarroan ere, eta zer, bueno, eta, karo, uni lotua, izan dugu orai, agertu den epaiketa, atzo, Sánchez Ostizek bere zutabean jartzen zuena, da Milan Astrain, famatu fascista, asto bat, kale bat bazuen nonbait, eta kendu egin diote kalea, bueno, pues hori rekurritu, eta gure epaileak direnak, hori bai direla desastre hutsak. Horai gainera uste dute zer nahi badira, eta astakeri guztiak libre dituztela dirudi. Pues horiek erran dute, bueno, pues ez zela fascista, zela ez dakiz zer. Eta, bueno, pues kalea berriz Milan Astrain jarri behar dela, ez, bueno. Eske herrialde honetan hemen, eta egoera momentu konkretu honetan, hemen atzera egiten ari gara modu kezkagarrian. Eta, bueno, badugu non jokatu, badugu non aritu, eta, bueno, segituko dugu, eta ez diegu utzi behar zer, rengatik guk uzten dugun metroa beraiek okupatzen dute, rengatik guk mugak jarri behar ditugu, eta tinko defendatu, bueno, beraienak zabaldu ez daitezen. Bueno, orduan ze, gaurkoz? Nik uste dut gai pila bat jorratu ditugula, eta gara, laburra denez ere ez dugu bere zabaltasunean, baina, bueno, nire behintzat gustora gorez, hau edena sartra ditutelako, barnean sartu nituen, eta, bai. Ongi, mila esker, Patxi. Bai, zuei. Hemendik 2 aste barru berriz. Vale, espero. Venga. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.